Kaixo, gaurkoan ona e, etorri naiz Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, Bizkaiatik gonbidatuta pixkat esplikatzeko zein dan Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duen proposamena kutsa bankel kontrol publiko eta soziala bermatzeko. Izan ere, e, bueno, gukemen bueno, guk hemen ustu duguna da ereduen arteko talka badagoela. badagoela eredu bat edo diskurtzu dominante bat zeinak esaten duen kutsa bankek privatizatu egin behar duela, esku privatu eta jo behar duela, horrek ez duela eser suposatzen, Europako Susentaro batzuek agindutakoari jarraitu besterik etzaiola egiten, eta badago beste eredu bat, beste alternativa posible bat, eta alternativa posible hori aurkestera etorri gara, gure proposamena guztiz legezkoa da, zilegizkoa da, eta gainera uste dugu behar beharrezkoa dela, ba, gipuzkoarrok eta oroar euskal herritarrok, herri honek behar duen sistema finantziero bat izan desan, bere familien zerbitzura, enpresen zerbitzura, autonomo txikien zerbitzura. Hori dalako beharrezkoa daukaguna, eh? kutsabank bat, kontrol publiko eta soziala bermatuak izango dituena.